Bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernandez eta Iñigo Asensio. Bere alaba muturreko gordintasunez abusatu eta grabatzen zuen militar bat atxilotu dute Kanaria Handian. Adingabea ukitzeagatik eta haur pornografia ugari izateagatik epaituko dute. Zoritxarrez, haur pornografia gure gizartean berriz izan da notizia. Mundu mailako arazoa izaten jarraitzen du eta Internet Watch Foundation erakundeak lanean diardu edukiok saretik ezabatzeko. 1986an duela 24 urte bere jarduera hasi zuenetik, 250.000 web horri baino gehiago itxi ditu Watch Foundationek eduki pornografikoa edukitzeagatik. Mexiko da mundu mailan pornografia gehien kontsumitzen duen herrialdea, kontsumoaren 60% da bertako. Gobernu autonomiko bakoitzak kudeatuko du 3. fasea eta baita alarma egoera ere hori amaitu arte. Gasteizko eta Iruñeko gobernuek atzo bertan zirriborratu zituzten euren planak. Alarma egoera Espainiar estatuan gehienez ekainaren 21 arte luzatuko duela esan du Pedro Sánchez presidenteak. Harrigarria baina tristeki, erreala Ciudadanosek kongresuan beste partiduei aurpegiratu die preso bati bisita familiar bat baimendu izana. Aita hilberria zuen euskal preso honek eta etxetik 700 kilometrotara zegoen pikasenten. Krudelkeriaz betetako alarde batean, Ciudadanosek Espainiako barne ministroari aurpegiratu dio Iñigo Gutierrez preso bizkaitarrari bisita familiarra ez galarazi izana. Haren aita hilberri zenean. Parisen milaka pertsona atera dira kalera indarkeria poliziala salatzera. 2016an poliziaren gehiegikeriaren biktima izan zen Adama Traore gogoratu dute. George Floyden gisara poliziaren indarkeria eta arrazakeriak hil zuen gaztea. Miarritzen Michel Benaz 5. postuan geratu da eta alkatetza libre utzi du. Hortaz, lauren arteko lehia izango da ekainaren 28ko hauteskundeetan. Guillaume Bagok, Emmanuel Brisson, Nathalie Moix eta Jean-Benoît Saint-Gé. Lufthansa Grupek iragarri du bere airelineak ekainaren 15 aurrera hasiko direla lanean Loiutik. Bilboko aireportutik Europako hainbat hiritara bidaiak egiten hasiko da konpainia. 130 helmuga baino gehiagora konexioak eginez. Volando vengo, vengo por el camino. Yo me entretengo por el camino. Yo me entretengo. Batzuk hilabete amaierara iristeko komeriekin eta beste batzuk bitartean, Euskalteleko akziodunen batzarrak 55 milioi dibidendutan banatzea onartu du. Administrazio kontseiluak urteko kontuak onartu ditu, baita azken dibidendua eta bide horria ere, Virgin Telcoren edapen plana barne. Nafarroan indarkeria matxistaren 1000 biktimek laguntza jaso zuten iaz. Nafarroako Berdintasunerako Institutuak hala jakinarazi du kaleratu duen urteko txostenean. Txostena batzorde iraunkorraren 3. akordioan aurkeztu da. Angel Landa lehen lerroko euskal alpinista gogoetatsua zendu da. 85 urteko bizkaitarrak 50ko, 60ko eta 60ko hamarkadetan goi mailako makina bat jarduera alpinistiko egin zituen. Euskal espedizioetan arduradun teknikoa izan zen. Gonazazu nire mendira, aurki dezadan bidean, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea. Italiak barne zirkulazio askea berreskuratu du. Hori bai, eskualdeko kontrolekin. Horrez gain, mugak ere ireki ditu. Gogoratuko dugu, Italia izan zela lehen asteetan Covidak gehien kolpatu zuen herrialdea. Kutsatze eta hildako kopuruak esponentzialki hasi ziren Europako zifra altuenak eman zituen Italiak. Gaurtik aurrera italiarrak lurralde nazional osoan zehar ibil daitezke eta turismoari dagokionean mugak irekita egongo direla esan du Erromak. Gaurko efemerideak ez dira gutxi, ekainaren 3 batez zer pasatzen jakin nahi, adi. Gaurko egunez jaio zen 1921an Raúl Castro politikari eta iraultzaile kubatarra. Fidel Castroren anaia eta Kubako presidentea 2008tik 18ra. Hori 31an jaioa eta 1940an Bigarren Mundu Gerran Dunkerkeko bataila Alemaniaren garaipenarekin amaitu zen. Dinamo operazioan aliatuak erretiratzera behartuz. Gaurko egunez 1976an Mao Zedongek iraultza kulturala hasi zuen Txinan. 76tik 76 arte iraun zuena.
komunismoa babestu, gizartearen elementu kapitalista eta tradizionalen ondarrak ezabatu, eta Mao Zedongen pentsamendua berrezartzea helburu zuena. Gaur bateria jole bat saioan izango dugula aprobetxatuz, esango dut 1975ean jaio zela Gorillaz taldeko Russell Hobbs bateri jolea. Mila 1980ean Amerikako Estatu Batuetan akats bat zuen txip batek gerra termonuklearreko alerta garrantzitsu bat piztu zuen. Gerra hotz garaian txip akasdunaren gertakari gisa gogoratzen dena. 86an Rafael Nadal tenislari espainiarra jaio zen. 20 urte beranduago, 2006an Montenegroko parlamentuak independentzia aldarrikatu zuen plebiszitu bitartez. 2017an Londresen atentatu jihadista bat izan zen, 11 hildako eta 58 zauritu utzi zituena. Gaurko egunez utzi gintuztenen artean izen bereziak topatu ditugu. 1924an Metamorfosia idatzi zuen Franz Kafka idazle txekiarra zendu zen. 2005an gertuago genuen bat, Jon Idigoras. 15 urte pasa dira Herri Batasuna zenaren sortzaile eta erreferente politikoa hil zenetik, baina hil aurretik horrelako pasarteak utzi zizkigu. Quiero decir para terminar, señores, y termino con esto, señor presidente, que nos dejen ustedes vivir en paz. Déjenos ustedes decidir nuestro futuro y ejercer el derecho democrático a la autodeterminación. Y por último le digo que saquen sus sucias manos de Euskal Herria. Gora Euskal Herria eskatuta! Eta gaurko egunez hiltzen beste bat ekarriko dugu gogora 2016an Muhammad Ali boxealari eta beltzen eskubiden aldeko ekintzaile eta erreferentea hiltzen. Muhammad Ali, he floats like a butterfly, stings like a bee. Muhammad, the black Superman, who calls to the other guy. Gaurko saioa pixka bat egokitu dugu eta hala egingo dugu datozen asteetan ere. Gonbidatu bereziak izango ditugu, naiz kontzertuak ekimena irekiko duen Gatibu taldeko Aimar Arejita eta Gaizka Salazar. Ahaztu gabe Dona Pellaniz Nietorekin gure emozioak nola kudeatu ikasiko dugu. Javi Riberorekin sukaldeko saltxatan ahituko gea eta politikantuz Iker Laurobarekin. Gaur lehen persona idatzitako abesti bat ekarri diguta. Bueno, sarrera egin dugu. Katilloak prest? Ekainak 3 ditu gaur eta asteazkena da. Zuekin, Inigo Asensio. Aupa, Arratsaldeon ongitorri. Inigo Etxarri. Arratsaldeon denei izamuz gea. Arrate Hernández. Kaixo, kaixo! Bueno, barratsaldeon guztioi eta ongietorri bigarren kafera. Dona Pellanizekin zerbait ikasi badugu azken hilabetean da, emozioak erdira eraman behar direla, baina guk oraindik hori ez dugu lortu. Atzo, horrela, Beraxamar hasi ginen eta goruntzakoa behar genuen, eta gaur ez dakit Goraxamar ez karen hasi. Oso gutxi behar dugu gora joateko berriz. Esango nuen gora igotzeko, baina gaizki esan. Hori erredundantea litzateke, ez? Gora itzultzeko gutxi behar dugu, eta bueno, gaur badirudi goian gaudela. Bueno, izan dadila. Ala izan dadila eta helduko diogu horri. Nei, ala ere, erdibidean geratzea ere, ez zait gustatzen.
Eta urdangarinen kantuak pixka terdibidan utzi nau. Bai, ez. Gehiago beharra. Falta izan zaizkizu koro batzuk igual, ez? Urdangarinen kantuak Bai, zatitxorrek. edo interpretazioak. Edo estribilloak. Hombre, nei, egia esan arrateren aportazioa ederra egin zait. Baino... Bai, horretziko dugu. Bai? Joder, hain peskatu behar nizun nahiteko la estribilloa a capela, Horretarako igual pei hori. kantu klaseak jaso behar ditut lehenago. Beraz, norbait pres badago, Euskal Herria hemendik deialdia, norbait niri kantu klaseak emateko pres badago, oso gustora. Egongo dira. Bai, niri kantu klaseak eskaintzeko pres norbait, claro. Claro, hor dago asuntoa. Hori da, handikapa. Ai, ez eta bestuko, Gure baitango lurraldetan Nik ez dakit letra. Zuk bai, a ver, abestu. Non ez dagoen arnazpiderik Inagudago. Zuka ahoa. Zuka hotxa. Erraldoiaren Bai, ez ez unik agudurik ez daukata urdangarien gainetik abesteko. Beti pentsatu dute Mikelek ahotsa nahiko ozena, nahiko grabea duela, baina egia da igotzen denean ere nahiko egiten zait horra gora igotzea. Eta zuzenean Mikel Urdangarin entzutea da, ezakite, maten du berak dauzkala bozgorailuak gorputzean, bai, ez? Bai, egia da, dauke proiektatzeko gaitasun bat, eta... Azken aldiz entzun nuen Donostian, Lugaritzen, pianoaz lagunduta, eta lehen kantua kantatzen hasi zenean, edo lehen notak egin zituenan, hori izan zen sentsazioa, wow, dena areto guztia bete zuen hor. Bozgorailurik behar gabe. Zergatik egiten duzu. Esango nuke... Zure guaua gustatu zaipila eta sampleatuko dut. Barrate, esango nuke pianoarekin lagunduta urdangarin gure estudiera hurbilduko dela baten batean, ez? Gonbita luzatuko diogu. Ez, barkatu, gonbita luzatu genion. Oraintxe zuzenean jasoten ari da gonbita, urdangarin gure piano estrenatzeko behar dugu norbait hau negoziatuko dugu sakonago. Ez dakit, egunen batean hurbilduko zaigu eta horre arrateren atzean dagoen piano hori afinatu egin barko dugu horretarako, baino eutxiko dugu. Bueno, eta maite ditugunak gaur ere prestatu ditugu. Badago pike pixka. Badago prestatu duenik eta badago oantxo bertan okurritu zaionik ere. Nei, oraintxe, banuen bat pentsatuta, zindagizuet. Donar irakutsi du gainera artikulu zatitxo bat, baina orain bururatu zait beste bat urdangarinen honekin lotuta. Maite dutak izan daitezke hainbat motatakoak. Alegia, maite dut bat izan daiteke. Ez zait orain okurritu, nire barruan daukadan maite dut bat da. Eta poliki joaten naiz askatzen. Venga, tío. Bai, eta gaurkoa hori da, horrelako bat da. Garatu. Hori da, nire maite dutaren justifikazioa. Eta zer, ni hasiko nahi? Ez dakit. Bai, zuek. Bueno, bale, batetik, edo hasteko, nire maite dute justifikatzeko. Esango dut, maite dudala kontzeptuak, berez loturarik ez daukaten kontzeptuak lotzea. Eta horrela, gauza berriak sortzea, ez? Hortikan dator sorkuntza, Bueno, ez beti, baina gustatzen zait ariketa hori egitea. Eta ariketa hori modu, ez dakit, oso inteligentean garatzeko jendea badago. Eta gainera plus bat gaitasun hori modu artistikoan garatzeko daukaten pertsona horiek, bai, atera zaila, eskerrik asko, atera zaila. Daukaten pertsona horiek bilisten ditut, eta orduan, ari nintzen esaten kontzeptu, berez, loturarik ez daukaten kontzeptuak lotu, eta gaina hori modu visual eta artistikoan irudikatzea, ez? Eta hori uste dut egiten duela kolaxak. Eta kolaxa bera, asko gustatzen zait, teknika bezala. Eta bain dela gutxi nere aizpa, denboratxo bat, baina bain dela gutxi, hasi da nere aizpa kolaxa lantzen, eta oso polita da, oso gertutik ari naiz bere prozesua jarraitzen, eta polita da, berez lehendikan gustatzen zitzaidan, eta izugarri,
Ez dauka mugarik. Eta gauza pila sor daitezke, eta oso polita da. Eta gero, kolaxarekin lotuta, aipatu nahi nuen Joseba Elortza, artista, bere lana asko gustatzen zaidalako. Eta honekin bilduko dut nire maite duta, zer iruditu zaizuen? Polita. Hola, labur azalduta. Bai, kosta zait, martxan jartzea, baina gero, espero dut ulertuko zela. Vale, nahi tokatzea ditu hain etxarri. Bai, zure Da zein, duda aukat. Biak, txikiak dira? Biak oso labur kontatuta, ez. Bigarrena? Bigarrena? Bai, bigarrena. Venga, orain bururatu zaidanak. Bigarrenak ez direlako, beti okerragoak. Bida zondo ekarri hori, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Lehen kontatu dizuet zuei, baina entzuleek ez dakite, eta urdangarinen kantu honekin lotuta dago. Eta gainera, atzoko nire maite dutarekin lotuta, ze bergenen gertatu zen, eta esan izuen... Zure bizitzan zerbait? Nire bizitzan dena dago erdi lotuta. Kontua da, kuadrillarekin Noruegara joan ginela, Norbeiara joan ginela, bidai bat egitera. Oso politia Noruega. Urpila, oso ondo. Baina garestia oso. Han ezin hola libre ibili. Baina, kontua da, bergenera iritsi eta antxe bazegoela ostalean, ostatuan, pianotxo bat. Eta esan nien, ostras, nik lehenengo dutxatu nahi dut, ze aprobetxatuko dut gero pixkat jotzeko. Tan bazegoen jende pixkat ez gehiegi, baina, neskapare bat maitxo batean, beste amuna bat, eta jende bidaiariren bat edo. Eta hasi nintzen jotzen, da, abesti bat edo beste, ez da gizartan ebilen, dalako batean, sartu nun urdangarinen estribillo hori, ez? Iko nazazu, pianoan. Bukatu nuen jotzen, eta konturatu nintzen, bazirela bi neska begira. Eta bata bestiari hola, eta, bat ausartu zen. Izu, Euskalduna zea? Teni, ostras, bai. Baina nun ulertzen oso ondo. Hori Norvegian, Norvegian. Eta nik esaten nun, Euskaldunak munduan zea. Euskaldun itxura batzutan izaten dugu, jaskera, badaude gauza batzuk nabaritzen direnak ez, baina, piano baten hor bizkarrez, eta bata besteari esan zion, ikusten! Eta, noski, ohartu zen nintzen konturatu, baina jonituen gauzaien tartean urdangarien kantu zatitxo bat bazegoela. Honekin zer maitatzen dut? Gure imaginario kolektibo txiki hori. Badaude imaginario kolektibo oso zabalak, batzuk... Iruditeria. Batzuk behartuta edo jaso ditugunak, baditugu bata bestearen gainean solapatuta edo anglosa joia den iruditeri bat, espainol edo latinoamerikar den beste bat, gure iruditeri txiki hori Euskaldun horrek ematen ditu horrelako sorpresatxoak. Eta urdangarinen kantu zatitxo batek, konekatzen zaitu Norvegian galduta bi pertsonekin. Eta hori, polita iruditzen zait. Bai, niri ere bai. Maite ditut anekdotatxoak ere bai. Hala, ni maite dut. Etxarri. Nei aztu iten zaizkidana, bakizue memoria txarra dakatela, eta... Baina, hortako daude mobilak, eta memoriak, eta lagunak. Ez ni izan ez bakarra, ekarri duna prestatuta hemen maite duta, eta konturatu naiz, ditutela lau maite dut. Lau. Osea, lehenengoa da, ez dezute aipamenik egin, baina streaming bidez ikusten nahi dienak, ikusiko dute mikroetan ze esponja polit berri. Eta nire atzean dauzkadan letra hauek ere, nahi zen letrak ere, ikusiko dituzten. Hori lehenengoa. Entzulei esan behar diegu hori esponja berriak ditugula gure mikrofonoetan. Aterziopelatuak edo direla. Bai, nahi zen ene xuria eta bi puntu laranja horiek dituztenak, eta bai, dotore. Etxarri, bigarrena. Hori lehenengoa, bigarrena. Zuek ezagutzen duzute Claudette Colvino, bakizu norden, zenik enun ezagutzen, eta azken egunetan estatu batuetan dagoen jaleo guztiakin, historia, beltzen historia indagatzen ditu naiz, eta, izan zen, denok ezagutzen dugun Rosa Parks honen aurretik eserlekoa txuri bati utzi ezion lehenengo emakume beltza. Zeatik ez... ustez Rosa Parks izan zen. Bai. Zergatik ez da zabaldu Claudette Colvinen izena edo. Zergatik, etxarri. Gauza da, etzala, ez dakit nola esan, ez zitula betetzen garaiko kanon batzuk beltzen borroka aurrera eramateko. Zirela? Zira, 15 urte zitun, no esan dugu lehen, zala?
Ezkongabea edo ama bakarra. Ama bakarra zan, Guraso... bueno, segituan jarri zioten... Itxura ere etzuen agian doktore egia edo, ez? Kaleko giroan. Atxilotua izan zan, eta orduan, baina hortikan aurrea ezin izan zuen unibertsitatera jun, eta bar. Eta, beltzen mugimenduak, etzun ikusi bere perfila, behatzi hilabete aurrerago, Rosa Parks erabilizun bezala, beraien borroka edo aurrera eramateko. Edo akaso berak ere ez zuen Rosa Parksek zeukan ahotsa edo eragiteko gaitasuna. Ez da formazioa. Hori da. Akaso Rosa Parksek jakin zuen edo baliatu zuen momentu hura, ez, salaketa bat egiteko. Hori, aldarrikapen mugimendu orotan gertatzen da, ez? Formen menpekotasun hori, ez dira moduak eta zuk zeuste dezu, ez? Askotan erantzuten hori, langilon eskubideak lortu direla mesedez, ez? Gauzak borrokatu egin behar dira askotan, edo politikari bat, eske oso da, ez? Muturreko egia garbieg hitz egiten du eta politikan, moduek askotan sortzen duten menpekotasun bat, ez dela bat ere ona, naturaltasunaren zat, eta nik uste hemen antzeko zerbait. Bai, batzutan formak ez dut esango galtzea, baina igual formetatik ateatzeak konturarazten zaitu edo konturatzen zea ez, hau hemen zerbait pasatzen da edo hau ez da oain artekoa bezala. Txarri, zure irugar, segi. Ez, eta irakurri nahi nun, beak esaten dola, ze biziri dago emakume hau. 80 urte ditu, aurten 80 urte ingo ditu. Eta beak esaten zuen, beak nahi zula jakitea Rosa Parks boikota egiteko pertsona egokiena izan zela, osea, beak hori asumitua dauka, eta esaten du, baina jakinarazi ezazue, abokatuek beste 4 emakume eraman zituztela gorte gorenera, bere hizketaren amaiera ekarri zuen legeari aurre egiteko. Orduan, badaudela, oendikan, aipatu ez ditudan beste emakume, Rosa Parks aurretik edo garaikideak. Edo garai hortan behintzat borroka hortan bidelagon izan zitan. Erreferenteak eta bueno. Eta batutan berreskuratu egin behar dira, ez? Gurera ekarri behar dira berriro referente horiek. Eta dena testu inguruan kokatu. Etxarri. Claudette Colvin. Oso ondo, 3. maite duta. 3. izan da, arraterekin lehen errepasatzen nintzen bitartean, gaur dela ekainak 3, 3. saioa Tolosan, eta komentatu ditudan, bueno, ez dut guztiz azaldu Claudette Colvinen historia, baino bertan jarri ditudan zenbaki guztiak 3aren multiploak dira. Osea, 1939an jaiozan, 9 hilabete lehenago, osea, Rosa Parks baino lehenago atxilotu zuten, 15 urterekin, eta bueno, hori izan da, nire 3. maite duta, eta 4. izan da, Japonen gizaki haragiakin, edo gizaki haragia sukaldatzen dun jatetxe bat iriki dutela. Eta hori zure maite duta da, Bueno, ez da maite duta, baina komentatu nahi nuna, berze iruditzen zaizu zuei. Gero igual Javirekin komentazakegu, ez? Horregatik, igual, hori, hemen botatzen dut, geho Javirekin. Etxarri, zure maite dutak super ondo, baino gidoian daukagu prest abesti bat, inongo bigarren zentzuri gabe, baino izena da, que te calles mi monstruo. Por mi alrededor, llama toda mi atención, mimo, monstruo. Quiere imponer su juego, y si le gano luego se pondrá furioso y abanderará el miedo, y yo tonta por seguir su falso ego. Me aplasta hacia el hambre, a las 2 jornadas contando el arte. Me aplasta hacia el hambre, a las 2 jornadas contando el arte. Mi monstruo quiere siempre drogarse. Mi monstruo quiere ir fumada, ser inestable. Mi monstruo no me deja crecer, a mí me deja viajar, no un lugar, sino mi oscuro pasado, sino mis miedos profundos. ¿A qué?
poner mi talento delante de la gente, a ser fuerte, inteligente, a la crítica, a ofenderme, a hundirme a este capital que adormece. Me aplasta hacia el hambre, a las 2 jornadas contando el arte. Me aplasta hacia el hambre. Bueno, asteazkenan, eta horrek esan nahi du emozioen inguruan hitz egiteko momentua dela. Dona hemen daukagu, hori beste maite dut bat izan zitekeen, gure kolaboratzaile eta gonbidatuak gurekin ditugula. Eta Donak gaur erronka potoloa planteatuko digu. Nola kudeatu emozioak? Eta era berean oso oinarrizkoa dena, ez? Kudeaketa emozionala oinarrizkoa baita, emozioekin lotutako beste gai batzuk ulertzeko. Dona, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hori azkenean ezagutu dugu elkarre, pozik? Ya está, bazen garaia. Batean izan da, existitzen zeate egitazkoa. Benetazkoa zeate hologramak. Ai, bueno, ni gaur hori gogotxuna nago eta takitzuek nola zaudete? Bai, gaur, asteazkena da, astegunen erdiko eguna, eta erdigune hortan oso ondo gabiltza. Eta Donak erdira joaten laguntzen digun bezala, asteazkenak ere laguntzen digu, gure punto neutrori bilatzen. Nahiko muturrekoak garen ontzat ondo da. Por cierto, etxarri mezu bat jaso dugu, entzule batena, esaten duna, 1929 ez da 3 multiploa. Ja, baina berden zait. Zer da, matematikari famatu erren? Ez da bera. Bueno, baina behatzen bukatzen. Venga, egia kontatuko. Esan dugu. Ez izo egia kontatuko. Ados, ez kontatu. Gaur, nola kudeatu emozioak, kudeaketa emozionala. Eta Dona, oinarrituko gara oinarrizko emozioetan, ez? Argi utzita ez daudela ez onak, ez txarrak, pixka bat oinarritik hasteko, oinarrizko emozioetan zentratzea honena. Hori da, azkenean, emozio bakoitza badu bere kudeaketa, eta emozio bakoitza sentitzen dugunean, bakoitzak sentitzen dugunean emozio hori berria denez, izan ere ez daude bi emozio berdin inoiz, ez pertsona berdinean, ez pertsona ezberdinetan ere ez, beraz, emozio bakoitza izango du bere kudeaketa pertsonalizatua, nolabait. Orduan, hitz egingo dugu gaur pixkat orokorrak diren ikuspuntu batzuetaz, eta kudeaketa mota batzuetaz, eta, pistatxo batzuk emateko entzulei, eta, zuei ere, bai? Oso ondo. Ez dakit, esan duzu ez direla inoiz berdinak, hori argitu beharko diguzu, zer da, nolabait edabe magiko bat prestatzen ari garenean bezala beti komponente diferenteak dauzkala. Bueno, orain dela urte batzuk sinisten zan, eta gaur egun ere badago korronte hori, zirkuito emozional konstanteak ditugula gure barruan, baina ikerketa berriek esaten ari dira, ez, izan ere ditugu ingrediente batzuk, ogia egiten dugun bezala, dakagu irina, dakagu ura, dakagu gatza, arrautza ez egitera bitzen da ogia egiteko, baina, ingrediente ezberdinak ditugu, eta egoera bakoitzaren aurrean, pertsonak nahazten ditu ingrediente horiek emozioak sortzeko, baina inoiz ez da izango emozio berdina. Zuk ogi bat egiten duzunean, inoiz ez delako ogi berdina, naiz eta ingrediente berdinak izan. Segun zenbat nahazten dituzun ingrediente horiek, zenbat denboraz eta zenbat intentsitatez, koagulatuko dute behaien artean erabatera edo bestera, eta emozioekin berdina gertatzen da. Horregatik, emozioak neurologikoki inoiz ez dira berdinak izango. Hitz egin dezakegu energia emozionalaz, gutxi gora bera, joera emozional zehatzetaz, eta hor bai, egia da kudeaketa baterako ezin degula beti zerotik hasi eta pista batzuk ditugula, baina bai kontuan izan behar dugu, bakoitzak sentitzen ditugula emozioak gure erara, beti bakarra izango dela hori, ondo dagoela hori, ez epaitu inoiz ere sentitzen dugu zuena, eta gero bai, nahi baldin badegu kudeatu zerbait zehazki, nire emozioak zehazki, ikusi barko dugun pertsona horri gertatzen zaion, zergaitik bizitzen ditu gauzak horrela, baina bai daudela nolabait pauta orokor batzuk, eta horietaz hitz egingo dugu gaur, jakinda bakoitza beti berezia dela eta bakarra dela. Hori da, lanketa beti norberaren gandagoela. Ados, eta kudeatzea aipatu dugu, zer da kudeatzea, ja kontzeptuak argitzen hasita, zer da kudeatzea? Importantea da, kudeatzea eta kontrolatzea ez da berdina. Zerbait kontrolatu nahi dugunean izan ere, egin nahi duguna da gelditu.
hau kontrolatu nahi dut, eta kontrolatzeko egin behar dugu gelditu eta gu moldeatu, ez? Nolabait, ez dut utziko hori izaten dena. Ez dut utziko bere joera edo bere bidea betetzen. Eta kudeatzea ez da hori, kudeatzea da emozioekin adibidez, da emozioa bizitzea gorputzetik, emozioa ustea gorputzean egoten, eta behin hor dagola, begietara begiratzea nolabait emozio horri, eta esatea, bale, a ber, zein behar dugun, ez? Nolabait, elkarrizketa bat izatea emozio horiekin, eta horretarako, bueno, pues, badaude pauta batzuk, eta emozio bat bizitzen dugunean, lehenengo gauza egin behar duguna hori kudeatu ahal izateko, da identifikatu zea nahi zen bizitzen. Izan ere, ez baldin badakit zer kudeatu behar dudan, ezin dut hori kudeatu. Amorrua kudeatu behar dut, kudeatzeko lehenengo jakin behar dut amorratuta nagola, edo triste, edo suminduta, edo nazka sentitzen dudala. Hori da, zer baino lehen izaten da sentsazioa ondo nago, edo gaizkinago, edo ez daukat hitz egiteko gogorik, ez daukat ez dakit besarkada bat emateko gogorik, edo ez dakit gaizkinago, edo oso ondo nago, baina ez dakit zergatik, ez? Hori da, baina zergatia beste gauza bada, ja. Baina bai, zuk esaten dezuna, bueno, bi gauza ikusten ditut hor, bat plazerra eta minaren arteko linea hori, ez? Linea horretan mugitzen gea plazerretik minera, eta horregatik hitz egiten dugu lau emozio basikoetaz, zuk esan dezu, retxazoa dut, bueno, holako zerbait esan dezu, ez? Edo aldendu egin nahi dut, edo gerturatu, edo horren kontra egin nahi dut, horregatik daude, edo hitz egiten dut nik behintzat lau emozio basiko hoietaz, ez? Batek gerturatzen gaitu, dela poza, gerturatu eta elkarbanatzekoa piztu egiten gaitu, besteak limiteak jartzen digu, o limiteak jartzen ditugu berarekin, amorrua dena, beldurrarekin jun egiten gera, edo defentsatzen dugu gure burua, eta testurarekin nolabait energia hori jeitsi egiten da, ez? Guretzako denbora ematen diguna. Horregatik, lau emozio basiko horiek ematen dizkigute pista zehatzak. Zer egit jakin alizateko. Jakin behar da ere bai, hori da. Ze erantzun ematen zaion, identifikatzeko ze emozio bizitzen ari garen. Hori da. Askotan, identifikatzea batzuentzat zaila egiten zaigu, ez? Edo momentu batzutan, ze sentitzen nahi naiz ez dakit. Ez dakit, eta galdera horren aurrean asko entzuten den erantzuna da. Ez dakit zer sentitzen nahi naizen. Gero, gutxinaka ikasten goazen enean eta sakontzen goazen enean badakigu eta jakin dezakegu zer sentitzen dugun. Ez baldin badakizue, edo ez baldin badakigu oso ondo zer den zehazki sentitzen dudana, fijatu lau norabide horietan. Zer sentitzen dut, energia gutxi apal nago nire barrurak egoteko gogoa dut, pues tristuraren inguruko emozioa izango da, edo nago blokeatuta, edo ies egin nahi dut, edo sentitzen dut norbait erasotzen ari dela nere burua, eta ni arriskuan nagola, eta defendatu egin behar naizela, pues hori izango zen beldurra, edo sentitzen dut suntxitzeko gogoa, edo energia suntxitzaile hori, pues amorroa izango zen. Eta behintzat, lau norabide horiek izatea kontuan, eta presente oso garrantzitsua da. Beraz, hor, iztegi bat badago nolabait orokortu daitekena, ez da bakarrikan pertsona bakoitzaren ganez berdina dela, baizik eta erantzun horiek nolabait orokorrean. Erabiltzen ditugu hitzak definitzeko sentitzen duguna, kasu honetan emozioak direnak, ez? Pues lau basiko hauek esaten dudan bezala erabiltzen ditugu, baina nere beldurra eta zurea eta etxarrirena eta sentsiorena izango da ezberdina. Eta hori da kontuan izan behar duguna, beldur guztiak eta emozio guztiak ez dira berdinak. Eta nere barruan batzutan nere beldurrak egiten du gauza batzuk eta beste batzutan beste gauza batzuk. Bale. Behin identifikatu dugula emozio hori, badakigula ze emozio dan, edo behintzat ze nolako kolorea duen, ditugu bi aukera. Edo onartu, sentitzen ari naizela, edo ez onartu. Nik ez badet emozioa onartzen, emozioa eta hau gauza guztiekin gertatzen da, ez badet zerbait onartzen, ezin dut aldatu. Aldatu dezakedan bakarra da onartzen dudana. Nik ez badet onartzen aserrena gola, edo nire gorputzean aserrea da gola, ezin dut hori kudeatu. Eta egingo dudana da reprimitu. Kontrolatu nahi kodet. Esango dut, ez denai aserregon, eta zer egingo dut, azkenean emozioak energia dira. Aserrearekin aserretu.
Hori gertatzen zaigu, bueno, ez dakizuei, baina horrela, ez, pilo bat. Jode, hostia, haserre nago! Eta ez den nahi haserregon, zergatik nago haserre, eta bueno, hor kriston lioak egite ditugu. Haserre nago, bale, ez den nahi, baina onartu egiten dut. Izan ere, onarpena eta resignazioa askotan nahastu egiten ditugu, eta ematen du, onartzen baldin badet ezin dudala ezer egin, bai. Justo onarketak edo onarpenak egingo digu zerbait egin ahal izatea. Orduan, onartzeak ez du esan nahi, resignatzeani alde tegon ez ados horrekin, hau da, ez nahi izan, ez den nahi aserregon, baina onartzen dut, momentu honetan, agian oraindikan ezakidan arrazoi batengatik aserre nagola. Aserre, triste, nazkatuta, edo dena delakoa. Bai, askotan iritzi baten aurrean edo, guk konpartitzen ez dugun iritzi baten aurrean ere askotan esaten da, ez? Bueno, ez dut konpartitzen, uler dezaket, baina ez dut konpartitzen. Hori da. Ez, pixka bat, kasu honetan ere, bueno, ez dut hau bizinai, baina horrela nago. Eta onartzen dut. Izan ere, eske, analizatzen badago ezaka zentzua. Haserre nago, baina ez den nahi haserregon. Eta orduan ez dut onartzen. Tontakeria da, azkenean horrela zaude. Hor dagoela. Bueno, egiten zen egun galdera guri, eta guk ere entzule eta jarraitzaileei egin diegu, zer egiten duzue emozioak kudeatzeko, Asensio Etxarri, hau zuentzat ere bada. Eta ari gara hitz egiten hori oinarrizko emozioen inguruan, direla beldurra, tristura, amorrua eta poza. Badakizue, zer egiten duzuen emozioak kudeatzeko? Gutxi bera, bai. Igual ez da, eske bai da guretzako galdera. Zamanon, agian, hobeto dakila gure inguruan bizien norbaitek. Hori da. Nola reakzionatzen dugun, ez? Kasu bakoitzean. Nia da kudeak eta ez bai. da? Bai, baina agian involuntarioa dalako. Esaten dezuna, Etxarri, da pasada bat, eta hori da askotan gertatzen zaiguna. Nik nola bizitzen ditudan emozioak jakingo dute bestek. Eta bai, baina nola liteke nik ez jakitea, nik sentitzen dudana, pentsatzen dudana, egiten dudana, sentitzen dudanarekin, eta egia da, refleju bat garela, ez? Eta jendeak ikusten dula sentitzen dugun, edo ikus dezake nola kudeatzen didegun hori, baina lehenengo guk jakin bar dugu, nundakagu atentzioa jarrita, barruan edo kanpoan. Vale, nik adibidez, niri asko laguntzen dit verbalizatzeak. Sentitzen dezuna? Bai, esango nuke emozio guztiekin. Eta ni hau aipatu izan dugu muturrekoa naizela. Eta orduan gustatzen zait triste banago, oso tristura hortan sartzea, momentu batez. Ez denbora luzez, baina momentu batez gustatzen zait sakontzea emozio horretan. Nolabait esateko bukatzea, gastatzea bezala. Eta gero horrela, nolabait sentitzen dut, pasatzen dela edo bai, olako zerbait izango nuke, baina asko laguntzen dit, hori, besteekin hitz egiteak eta konpartitzeak. Nik beldurra behintzat bai, ez dut sentsazioa beldurra askotan bizi dudan sentimendu bat izatea edo, baino izan dudanean, batez ere beldurra kaso norbait galtzekoa, norbait gaixo dagoelako edo osasun egoera harri batean dagoelako, nik uste elkarbanatzea dela egiten dudana, ez? Akaso ni nola sentitzen naizen edo antzeko sentidaiteken norbaitekin elkarbanatu eta hori gutxitzen saiatzea. Tristurarekin berriz, nik uste musika dala beti hori kudeatu edo hori lantzeko modua. Gero abestiak ere askotan halakoxeak ateratzen dira, baina bai, tristuratik egia esan musikak hartzen du indarra. Musikari askok esan izan dute tristuratik edo haien barrutik, triste daudenan idatzi izan dituztela letrak. Hori da, bai, azkenean musika da emozionala kanalizatzeko erabiltzen den tresna bat, bai entzutea, bai sortzea, bai abestea, eta hori da nolabaiteko tresna, ez? Zuek esaten zenuten bezala, konpartitzea, elkarbanatzea, emozioak kanalizatzea da, eta emozioak energia direnez, ez ditugunean ateratzen, kanalizatzen, energia guzti hori metatuta gertatzen da gure gorputzean, eta gauzak ez dira bukatzen, energia guztia eraldatu egiten da, ez? Kimikari Antoine Lavoisier kimikariak esaten zuen bezala, ez? Dena eraldatu egiten da, eta emozioekin berdina gertatzen da horregatik.
Bueno, pues zaindu behar dugun esparrua da, eta emozioak analizatzeko bide naturalak edo balde batetik hitza dago, ez, esaten duguna, beste batetik ekintza dago, ez egiten duguna gorputzarekin, eta beste aldetik hori, bi bide horietatik analizatzen ez denean, gorputzean metatuta gelditzen da, eta gorputzak beti kanalizatuko du hori gaixotasunaz, edo sintomekin, edo nik hori esan behar, osasunarekin. bueno, eta minbiziak iniltzan eta bar, eta zantzan oso prozesu motela, eta ni iritsi nintzen fizikoki sentitzera min bat, hemen, baina, bai, enekin ze pasatzen ari zitzaidan, oza, ni neon rutina automatiko baten, ez, hospital, kimionora, iritzizan momentu bat, oza, minazan, baina sartuko baliate bezala, labain bat. Da pasada bat. Eta, claro, bueno, ni ere Dr. Googleen sartu nintzen, eta... Hori akatsa, akatsa izango zen, baina irakurri nun zala, angustiak eragindako ansiedad por angustia, horako rollo bat. Ansietatea zen, baina, eta jartzen zuen, inguruko norbait ikusten dezunean, itzaltzen doala poliki, baina oso poliki, eta ez doala eta bar, nire kasuan nibentzat, beti izan dut, nik asko somatizatzen dut, eta hori izan zen, ibez nik hori bizi izan dut, eta ni nintzen konstiente, zertan? Ez, incluso gaizki neonik, ni neon zea baten, eta bai, eta... Azalpen bat edukitzeak ere laguntzen du, ez beti? Batzuei bai, ez denei, baina izan ere buruak asko manejatzen du gure barruan, eta gorputzean gertatzen diren gauzak ulertzea asko laguntzen digu batzutan hori lasaitzen. Ze indarra gure buruan dago eta pentsamenduetatik sortzen da sentitzen dugun guztia. Gehiena ez konstientetatik. Esan barret ez dela irakurri behar Dr. Googleen, baina ben jakin nunean hori izan zen graduala, min horren jetxiera, eta berriz agertu zen, nire izoak minbizia eukizunean. Eta orduan ja, esan bale, pues ja badakit zer dan. Hora ipatu izan dugu ere bai ez, erlazionatzea ja gertakariak eta akzioak. Eta gero hori, gorputzak oroitzen du beti, orduan oroimen hori daka, eta geldituko zitzaion. Ostra, berriz ere lotzen ditut gertakaria eta bizipen hau, eta orduan gorputzak zaten dut, bale, pues honekin ez, somatizatzen dut, edo mina energia emozional guzti hori hemen metatuko dut, no da bait. Askar, bueno, batzuk kuriosoak dira, irakurriko ditugu Instagramen jaso ditugun erantzun batzuk, beldurra kudeatzeko zer egiten duzu, batek esaten du, estatistiketan pentsatu. Hau ez, erantzun, informazio bat edukitzea. Bai, kuriosoa da, izan ere beldurra gehienetan mamua da. Beldurra bizi da gure buruan. Hau da, beldurra irudimenari esker bizi da. Dago esaldi bat esaten duna, beldurra neukan zu juntzinan, eta zer gertatu zen, beldur bat gutxiago. Hori da, beldurra askotan dago hemen, hori egia bihurtzen denean, guri beldurra ematen digun egoerak, beldurra bihurtzen da, beste emozio batean, tristura, amorrua, dena delakoa. Gero, tristurara goazten tristurara, esaten dute, ies eginez, Alex Ubago entzuten, lehen aipatzen genuena ez pixka bat sakontzen. Sakontzen atope, Alex Ubago. Gero gurean izango den Iker Lauroba ere horretarako apropos horietakoa da, Bai, hori da, Iker Lauroba entzuten. Beste baten entzule batek aipatu zuen, hori, Iker Lauroba entzuten erlaxatzen zela, ez dakit, bai. Eta gero beste batek, zer sentitzen dudan, idazten eta kontzeptu bihurtzen. Izena, bai ez, berriz ere azalpena ematen. Amorruarekin esaten digu batek, ezin dut, lertu egiten naiz amorruarekin, ez? Mendipuntan oiukatzea balio dio beste bati, eta hirugarren batek esaten digu, isildu, gorde eta nonbait bota, baina beti bakarrik nagoenean. Bota hori, bota. Osea, entzule horri esan bota, edo bai, berdin du. Importantea botatzea. Ez du berdin, baina aldiogu jendeari bota gure emozioare baitori, pum. Gero, jakin behar dugu hori kudeatzen, nola bait. Baina, bueno, nola bait, importantea da hori bideratzea. Non baitetik eta esaten dutena, oiukatzea, jotzea,
pareta, almohada, borroketara jolastea, ni gomendatzen dudan ariketa bat, baino jolasa bat izan behar du, eta jolasa beti daka bere arauak eta bere zaintza, baino jolastu burroketara, hor askatzen dira gauza pilo bat, musika entzun, musika sortu, musika jaso, dantza, mindfulness, arnasketa, era sortzaileetan kanalizatzea emozioak oso lagungarria da, eta izan ere, suntxitzailea den era, gero uzten gaitulako run batean, ez? Gero kuriosoa da, barkatu dona, esaten dugu asko txarrak eta onak eta deigarria da pozarekin adibidez, kudeak eta hitz egitean, jendeak ez duela sentitzen poza kudeatu beharra. Bai, orokorrean gelditu egiten da eta gustatzen zaigu gelditzea, ez? Kudeatu beharrik ez dagoela. Entzule batek ez du esan hor, kubata. Erantzun dio kubata denari. Hori da, denaren aurrean kubata eta pozaren aurrean bi kubata. Eta horrengo gunean ajea, baina biharamuna ere pozetik, hori gertatzen. Ajearako beste kubata bat. Hola zeinez bukatzen. Eta horrela sortzen da alkoholismoa. Hori da. I found solace in the strangest place, way in the back of my mind. Bueno, Donazuke esan, zeri helduko diogu orain kudeak eta motei, adibidez, beroan eta hotzean kudeatzeko... Bai, bueno, jarraituko nuke, esaten ari nintzen identifikatu onartu emozio horiek, jarraituko nuke bokatzen, ze izan ere hori da emozio bat sentitzen ari garenean, hau da, kudeak eta beroan, esaten denari, ez, emozio bat bizitzen ari naizenean, zer egin dezaket emozio horrekin. Eta, bueno, behintzat, gaur argi gelditzea hau entzulentzako. Egin dezakegu bigarren egingo ditu gauza asko hauekin, hemen badago gaia. Esan dudan bezala identifikatu emozioa, jakin behintzat zen norako norantza duen, onartu emozio hori bestela ezin dugu kudeatu, bestela reprimitzen ari gara. Eta ez da zer gertatzen, batzutan ez ditugu beste tresnarik, baina bueno, ni oroitzen naiz nire kasu batean oso zehazki, ari nintzela lagunekin ez dakiz egiten, eta batean izugarrizko tristura edo pena sartu zitzaidan, eta esan, bale, orain ez da momentua, oza, nik ezin dut hau kudeatu orain. Eta esan, reprimitu total, oza, hartu non, eta esan, alagur. Baina gero, etxean nengola, lasai, sofan, entzan nintzen, eta esan, bale, orain bai. Ez? Eta, bueno, pues, arnasketekin eta meditazio txiki batekin, pues, konektatu nun tristura horrekin, eta bizi nun, eta kudeatu nun. Hori ere egin dezakegu, baina oroitu zerbait reprimitzen dugunean, uzten dugunean gerorako, hor gelditzen dela gerorako, esaten, hola, hemen dago, noiz egingo jazu kaso. Vale. Eta kaso egin hoiei, ez? Eta gero, esan, emozio guztiek dakatela behaien joera, emozio guztiak daude... sentitzen ditugu zerbaitetarako, zerbait egitera etorri direla gure barruan. Orduan, goazen ikustea zertara etorri diran. Nere tristurak ze egin nahi du, nere amorruak ze egin nahi du, nere pozak ze egin nahi du, eta batzutan amorruak egin nahi duena da jo, edo tristurak egin nahi duena da aislatu eta bakarrik egon, edo kubata batedan, edo bai, horrelako joerak dituzte emozioek, gutxi gora bera, bueno, emozioak ez dira pertsonak ez dute erabaki, baina, bueno. Eta hor, erabaki behar dugu guk hori egin nahi dugun edo beste gauza bat. Hau da, ni triste nagonean nire tristurak, komedian artean, kubata bat edan nahi badu, nik hori egin nahi dut. Edo nire amorruak jo egin nahi badu, aserren nagonean, nik hori egin nahi dut. Edo ez. Eta hor dago gakoa. Hor egiten geha arduradun, gure bizitzaren arduradun, eta ez geha biktima horiek. Ez, eski aserren nagonean, eski zinaiz kontrolatu, eta ez dut hori esaten oker bezala, baina bai, nahi baldin badegu... Ez dela dena justifikatzen duen zerbait, ez da? Hori da. Eta adimen emozionala izan nahi badegu, adimen emozionala da ardura hartzea. Eta erabakitzea ni benetan ze egin nahi dudan. Eta ni aserren nagoenean nahi baldin badet gauzak hitz egin, pues, irakutsi beharko diot nere emozioari hori egiten. Eta aserren nagoenean esaten, a ber, aserre, gauza bat. Horrela ni ez den nahi, eta bueno, konbertsazio horiek edukitzen, eta hori, bueno, pues, ikusiko dugu urrengo saioetan ere, nola egiten den, baina importantea da ardura hori hartzea, nola baita. Bueno, beste batean, beste saio batean, Donak ondo esan duen bezala, helduko diogu berriz gaiari, hori, barruan gordeko dugu, baina helduko diogu. Ez dugu aztuko. Dona, etzaitugu agurtuko, hemen arratsalde pasa galdituko zara, edo? Bai. Vale. Beraz, esperientzia berriak. Dona gurekin geratuko da, eta gu, bagoaz pixkana, aurrera.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gure musikaren alde. Musikak eman diguna itzultzeko garaia da. Orain, inoiz baino gehiago, gure musika taldeak babesteko garaia da. Naiz kontzertuak taldentzako babesa. Gure musikaren alde. Babesleak, Laura Alkutxa eta Keller. Naiz irratia. Helduko nazela berandu. Arkondari! Erdilo hartu ninun zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez hartuztan gorputzien da nervioso pareu segundu bakarrien kaprakak ezin sartu helduko nazela berandu ezin lotu arkondarien ez bilara beraz anoiek. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren. Musikak eman diguna itzeko garaia ere bada, hala egingo du naiz kontzertuen bidez. Musikariak babestu. Oraindik ezertaz jabetu ez direnentzat, streaming bidezko kontzertuak eskeniko dituzte COVID-19 eraginez, bertan bera geratu diren kontzertuek lur jota utzi dituzten musikariei aukera bat eskainiz. Jasotako dirua musika talde zein azpiegitura guztira bideratuko dute. Ostiral honetan izango da lehen kontzertua. Gatibu, gaueko 10:00 hasiko da. Baina, gomendatzen dizuegu ordu erdi lehenago prest egotea. Han ere, topatuko baikaituzue, bigarren kafea osatzen dugunak. Ostiral honetan, Naiz irratian eta Naiz irratiaren plataforma guztietan, kontzertu aurreko saio berezia egingo dugu. Goatzen zate itxialdiaren aurretik iten genituenak, lehen aurrez aurreko kontzertuara juten ginean hor komentatzen. Ze set listo, ze joko dute? Porra. Inoiz atxarri etzia juno holtzara ikustea musikari batek lurrean zelokin daukan, bai, en plan de. Esatea, joke pesaos, beti jotze dute azkeneko diska, a ber jotze duten zarren bat, ezakize, o haurze atako lespola, o telekasterra, o ze... Bai, eta gaina eske lespola da, 73ko, edo ja frikismo... Bueno, esan dugu, ostiral honetan Gatiburena izango da lehen kontzertu Azpeitiko San Agustin kulturgunetik, eta hortaz hitz egiteko gurekin ditugu Gaizka Salazar, bateria jolea, eta Aimar Arejita, gitar jolea. Bioi, arratsaldeon eta ongi etorri. Arrastion. Arratsaldeon. Haupa, Aimar, pantailaren bestaldean daukagu, Gaizka gurekin hemen bigarren kafearen estudioan. Bueno, lehenik eta behin, eta nonbaitetik hastearren, Gaizka, ze muz zaudete, nola zaudete? Bueno, kristolako gogoegaz, joteko, egia san. Eta zer esan, egia san luze egin zaigula, danoi bezala, suposatzen dut, konfinamendu hau. Baina, bakizgu musikariak, 3 hilabete jobarik eta ensaiatu barik, izaten da, nahiko izan da oso gogorra. Aimar, gainera zuen kasuan, 20 urte betetze hortan, bazegoen kontzertu bat prest, bazegoen ospakizun bat prest, bestelako kontzertuak akaso eta bapatean dena pikutara, ez? Bai, urteurreneko evento nagusia pikutara joan zaigu, izan zena martxoako 28an programatuta geneukana. Eta, egia esan pena eta amorru handiz, aplazatu edo atzeratu behar izan gendun, urriako 31ara, eta, lortzen dugun egitea. Hori da, dagoeneko Gaizka, data badago, 20 urte horietan kantu asko, entzun dugun hori, akaso zekia gehiagitan entzun duzuen musturek sartunde, baina, bidearen hasierako kantua, eta tartean, zenbat hit, 20 urte horietan, ospatzeko, kantatzeko, dantzatzeko, data badago, behintzat, eta horri heldu behar alde baikorrari.
Bai, noski, beti alde baikorrari. Urriak 31ean da, martxoan Miribilan jo behar genuen hori, bueno, bigarren data hori urriaren 31 izango da. Eta bai, Musturrek sartunde eta beste hit asko egongo dira. 20 urte askorako ematen dute eta naiz eta gu oraindik gazte gauden, Gazte zaudete horren zalantzarik ez daukagu. Gure entzuleak, naizen jarraitzaileak, dagoeneko sarrera erosi duzuenok, oraindik erosi ez eta garaiz zaretenok, galdera pila daukagu, Etxarri, eta Arrate, jendeak buruan izan ditzakenak eta erantzun nahi ditugunak. Eben gu galderak erantzuteko prest. Hori da. Sarrerak nola erosi azalduko dugu, ze naizeko arpidedunek, bihar 3 arte izango dute Gatiguren kontzertuko sarrera edo kontzertu guztietarako bonoa erdiprezioan eskuratzeko epea. Erdiprezioan. Nire arpideduna, beraz, interesatzen zait. Vale. Zuri akaso, Aimar? Gatiguren agian ez dezu erosiko. Ez? Agian. Bueno, igual. Bai. Autobabesa. Al revés, bai. Niri like ematea bezala, denbora guztia. Hori da. Bueno, erosten dutenek, beraien elbide elektronikoetan jasoko duten mezu baten bitartez, zinal izango dute, eta hortik aurrera, naiz.eus/naiz kontzertuak eta bibe atarian ere erosi ahal izango dituzue sarrerak prezio normalean. Publiko orokorrak ere, medionen bitartez erosi ditzazke, sarrerak dagoeneko 5 eurotan sarrera bakarra, 10 euroan sarrera solidarioa eta 20 eurotan bonoa. Ze ondo, Etxarri. Bueno, nondik sartu badakigu. Kontzertua jakintzazue, kontzertua ikus daitekela zuzenean, edo eta hurrengo 48 orduetan ere, alegia asteburu osoan, ikusteko aukera izango dela. Bonoa erosi baduzu, berdin, kasu horretan, 5 kontzertuak ikusteko aukera izango duzu. Bueno, eta horrez gain, badakigu aukerare izango dela. Euskal Herriko hainbat tabernek jakinarazi dute bat egin dutela, beste formato batean, edo beste modu batean, euren bezeroek kontzertua jarraitu eta ikusi ahal izateko. Badirela hainbat herri ere, herriko plazetan proiekzioa egingo dutena, hortartean... Ikus dezakegulako kontzertua ikusiko dugulako pantaiaren bestaldean, baina pantaia hori egon daiteke zure etxean. Ez autozine bezala ingo dute? Bai, zure etxeko egon gelan izan daiteke, baina izan daiteke, zuk ondo esan duzun bezala, herriko plazan. Ondamentuz, edo taberna batean. Noski eta jendearekin, orain, hor bai holograma. Baina bai. Bai, pentsatzen dut hor, jendea pilatzeko ere badaudela, segurtasun neurri batzuk, eta horiek aplikatuko dira. Dituzte beharrezko neurriak, baina... Hori ondo dago, esan dugu musikari laguntzeko, baita hor kate osoari industria bat badago, plazetan ere, pantaila erraldoiak, altabozak, bestelakoak jarri barbali madira ere, udaletxek bat egin, euren aletxoa jarri eta bide batez, bestelako industria paralelo guzti horri ere. Eta tabernak tartean. Bueno, ez da gutxi. Prest daukaguna eta hor lehen protagonista horiek Gatibu taldeko. Gaizka, aipatu dugu, data berria baduzuela, dagoeneko ezurraragizko kontzertu hortarako 20 urte horiek ospatzeko, baina aurretik, ostira lontakoa, etzi izango duzuena, eta horrek ere pentsatzen dut, musikaria piztu egiten duela, ez? Hori konfirmatu zenetik ja, badirudi gauzak aurrera begira edo jartzen dela talde bat, ez? Bai, joder, pentsat, batu gara taldekideak ensaiatzeko, eta maskariarekin hori bai, gure lokala oso txikia da. Eta pentsat, honek lagundu digu gure etxeko konfinamendutik ateratzeko, eta berriro musikak ematen digun zirrara hori pizteko, ez da. Atzo Maider Zabaleg izan genuen hemen akustikoan, Aimar, esaten zigun, atzpuntetan, sokak zapaltzetik mina zuela, bi hilabete luzetan gitarra joetzuelako, ez dakit zuek forma mantentzeko aritu ote zareten, eta ensaiora bueltan nola sentitu zareten? Izozuta geratu. Aimar, izozuta geratu zaigu. Galdera bera, baina soka bate makilekin nola du deskumuturrak. Ampoiak... Keba. Eta 3 hilabetetan ez dut. Parkatu, eske, mostut entzuten zaitxuet, eta kargadora zipinbietela mobi, pentseta ez dakitxe baterien kontu da. A ber, behatzetan kaioak jundian, o handikan mantentzen ditu? Kargadorearen kontu ere ez dugu. Kontu da, baina neupe izuztute ikusti zaitxuetan.
Lasai Aimar, joango gara hau konpontzen albaldin bada, baina bestela ere hemen daukagu gaizka. Esan dakoa, Konexioa, doia, probet. Harin, Charles ari zapla emateko edo? Bueno, suabe aritu ginen, eta kantuak errepasatzen ja, badirudi ezetz, baina astuta ia. Eta, ez dakit, Aimarren kasuan ez dakit, baina nik uste dut, holakoak kaioak eta era batean edo bestean beti mantentzen gara, ezta? Horre, pizka bat. Erdi forman behintzat, guztiz galdu gabe. Bueno, gure entzulek ere izan dituzte galderak, ezta? Hori da, bateke galdetzen digu zein izan da zuen kontzerturik gogorrena. Agian ostiralekoa izango da zuen kontzerturik gogorrena, edo ez intentxoena, baina, bueno, galdetzen digu batek, zein izan da zuen kontzerturik gogorrena eta onena, memorian markatuta gelditzen den horietakoa. Venga, gaizka lehenago eta gero Aimarrekin saiatuko gara. Hostia, hori galdera mitikoa da, ez da beti galdetzen dana, eta eta inoiz erantzun... Aldiro erantzun desberdina. Gogorrena izan daiteke, ez dut gogoratzen zein, baina soinu oso eskasa eta oso txarra daukaguna, burrunda handia daukaguna, horrek izaten dira infernu handia, ezta? Eta hoberena, alderantziz kontrakoa, eta naiz eta jendeak itxi, jende asko egon, baina horiekin disfrutatzen duguna, ez? Aimar, akustika txarra aipatu du gaizkak, Euskal Herrian kirol nazionala da, pilota, eta pilota lekuren batean egokituko zitzaizuen, edo herriren batean plaza handia bai, baina frentean Elizaren pareta, eta harrek sortzen duen errebotea, egoera zaietan aritza ere egokituko zen, ez urte guzti hauetan. Txarrena frontoiek izaten diez, da Euskal Herrien frontoiek itxideko gulez, imagineu, iparralden da holan. Jode, izaten da, Kriston Jare, la fiesta de sonido. Baina, bueno, hori da buena, eta Elisie bada horrien, Elisie, baina hemen harri asko eukitzen gulez, egoten da, kristotxo egoten da, leku askotan bai. Eta tokeiako, batzutan bibidearen txutie gauzie, eta delay konstante bategaz jotizik kontzertue. Kontzertua maitxuta ondino sonetan, zati baten musike. Teknikoarekin aserre, dilegilegi dagoelako, eta tira, frenteko pareta izan. Bueno, eta onena, txarra hortxe gutzi dugu, ez? Soinu txarra dagoenean Aimar, baina galdetzen ziguten onena, zure... Memoria markatuta gaitzen den horietakoa. Aimar, zuri toketa. Aimar, jontzaigu. Bueno, bigarren galderari helduko diogu. Ea, galdetu digute, ea nola, markatu. Ea zein da publiko guztiei gustatzeko moduko taldea izateko sekretua. Bueno, ez dau sekreturik. Esan nahi dut, naiz eta batzutan, guri egokitzen zaigun esaten digute etiketa hori pizkat komertziala egiten dugula batzutan, kantu batzuk, ez da zerbait bilatua. Esan nahi dut, bueno, guk roka, pizkat funka eta musika, bueno, rocketik abiatuta, baina pizka bat dantza egiteko musika egiten dugu, eta ez dago sekreturik, esan nahi dut. Gustatzen zaiguna egiten dugu, eta listo. Gaizka aipatu duzu ez, horre urte askotan estilo asko jeltzeko aukera ere izan duzuela. Gogoan dut Gatiburen lehenengo pauso haietan agertzen zen Iñaki Guojo Antonen izena estudio batean, eta Platero Itu, eta Extremo Duro, eta Robe, eta Fito izan zen ituzen lehen diskoan, eta giro rockero hartatik beste esparru asko jorratzeko aukera eta bidea aurkitu duzu ez, eta uste dut hori talde batean ere ospatzeko edo zerbait badela ez? Bueno, gure aztapenak horiek izan ziren, esan nahi dut Iñaki Guojo Gernika ondoan musikan zeukan estudio bat, eta laguna zen, bueno, eta han grabatu genuen diska, eta gu gazteagoak ginenean, bakigu nolakoak garen gazteagoak garenean, ezta? Biziagoak, rebeldeagoak, eta rock and rolla ere gure musika biziagoa zan, kaineroagoa, orain, dantzagarriagoa da, esparru desberdinetara saldu gara, kolore desberdinetara, eta egia zan gu horrela gustora gaude, eta hori egiten jarraituko dugu, osea. Eta salto ere egiten duzue. Hau izan zen, azken indioak 2018ko diskak izan zuen aurrerapen kantua. Gero galdetuko dizugu seldistagatik, ze hortxe izango da. Santiren gatik, nik ere, ze moduz, kompartitu genuen teknikoa. Oentxe.
Samarratien ari doalez, bizitzak ez deu atzera egiten, eta konturatzen garen erako dugu, egun bet baino ez da geldituko, lan eta lan denbora saltzen, zorizontasune galbo. Bueno, bota, gine galdetuko diogu listagatik, etxarri baino galdetu Santigatik. Bueno, nik esan behar dut, Lierren azkeneko diska Santi Garziarekin grabatu genuela, eta zuek ere, bakarrik zuek eraman zenutela, nun grabatu zenuten disko hau? Guk eraman genuen takoak jatera, eta gozari... Esan behar da, gustatzen zaiola barkatu gastronomia. Hola. Era suabean. Lotura biztan, eh? Ja nahi gabe egiten ditut Asensio. Noraz bari, zer moduz Santirekin? Oso ongi. Egia esan tipo oso jatorra da, musikaz asko dakiena, eta, bueno, estatu batuetan esperientzia hori beragaz konpartitzea izan zen oso ondia, eta bueno, egia esan errepikatuko genuke, baina ez dakit, inoiz ez dakigu, baina ondo dago ere ekoizle eta gauza desberdinak egitea, ezta? Baina guztiz gomendagarria, bueno, zu gainera haiekin lan egin zenutenez, jakingo duzu ere, ezta? Nolako tipoa dan, ez? Bai, da tipo bat gaina, bueno, gu egia da junginelarea, guk grabatu genuen Katalunian, guztinan jun estatu batuetara. Eta bai, gu jungina, pixkat, buru irekiarekin eta beak eskua sartzeko ideiarekin, behintzat. Eta bai, errepikatzeko modukoa, desde luego. Bueno, Santi Garziaren ibilbidean agertzen diren talde zerrenda ere Bai. Potoloa. Hor ditu estudioko atean, ditu pegatinak, hasi ginen ikusten, eta hostia, eta hue bai, bai. Hogei urte horietan, Iñaki Guojo Antonikin grabatzen hasi, eta Santi Garziar arte asko izango ziren bidean, asko kontzertuak gaizka, asko kantuak, eta bapatean egokitu zaizue, kontzertu batean hoiek biltzea, hasiera batean martxorako, orain urrirako, eta tartean ostiralontan, naiz kontzertuetan, dena ez diguzu kontatuko, baina setlist horretan azken diskoa bakarrik ez da agertuko, ez denetarik ere izango da. Ez, behitu, astelenan egon ginen saiatzen, eta pizka bat setlista adosten, eta inoiz ez da erraza, esan nahi dut. Egia da, ostiral honetakoa pizkat ez da kontzertu ohikoa, pizkat laburragoa da, orduan, saiatu gara, bueno, tarte horretan gure hit ezagunenak jotzen, baina kantu zarren bat ere egongo da, eta, bueno, hori izango da, gauz. Eta publikoa animatzeko modu berriak asmatu dituzue, edo nola egingo duzu, Hori galezi utziko diogu, galezik botako ditu bere dantzak, eta hori, ez dut uste hori problema izango da. Gainera, ostia, gogo itxela dauzkagu joteko, ni bentsat, desietan hau ostirala altzeko, da alik eta gogorren jotzeko. Eta nik uste dut danon artean hor sortuko dana oso polita izango dela, da ez dut uste behar izango danik jendetza ikustea hor aurrean, ez? Gu hor egon da nahikoa. Gainera, gure krioa, teknikoak, guzti horrek ikusita egongo gara oso pozik, bai. Aimar, pentsatzen dut inoiz egokituko zitzaizuela streaming bitartez zerbait egitea, baina horrelako kontzertu haundia, horrelako kontzertu erraldoia, milaka pertsona streaming bitartez izango dituena, bada agian berezia, ez? Asko konektatu behar, aurrez aurre izan gabe, baina jakinik aurrean asko daudela. Aimarrek ez dakiten. Aimarrek ez gaitu no sabe, no contesta. Bueno, gaizka, hori, esaten ari zinen, sentituko zaretela, ez, berotasun horretan elkarrekin, baina ez dakit, bi kontzeptu horiek izanik kontuan, bai, streaming bitartezko kontzertu bat, baina ekipo osoarekin bideo errealizazio oso bat izango da bertan, 8 kamera, gruak, estediak, errealizazio potoloa eta hainbeste jende bestaldean, horrek badu lehenengotik, ez, zerbait agian. Bai, nik uste dute hasiera izango dela pizkat arraroa, pizkat urduritasun puntu bat eukingo dugula. Ez dalako ohikoa guk egiten duguna. De hecho, nik uste dut lehenengo aldia dela horrela olako kontzertu bat egiten duguna. Baina, esan bezala, nik uste dut ja bigarren abestirako egongo garela danok, metidos en el ajo, totalmente, bai.
Bueno, gu ere egongo gara, sartuta bizi-bizian eta horre... Eta saiatuko gara entzulei dagoeneko ez badituzte pilak kargatuta, guk kargatuko dizkiego, pero goian hasteko, eta oraindik gorago bukatuko dutela seguro. Guk ere badugu erronka polita, kontzertu horreko orduerdiko saio berezia egingo dugu, Gatiburen xehetasun txiki horiek ezagutzeko, euren ibilbidea, kanturik ezagunenak, baina baita sekretutxoren bat, sorpresaren bat, denetarik izango dugu, ondoren teloia ireki eta Gatibutarrek dena goxo eta preste izan dezaten. Agurtu egingo ditugu eta zorterik onena opata beti ere, Aimar Arejita eta Gaizka, bueno, esan dakoa, ostiralean ikusiko zaituztegu eta gogo biziz gara, Zuei mil esker gonbiteagatik eta badakit momentu gorra hauetan ere, gogoratu zaretelako musikariekin eta, Gatibuko lantalde guztiaren partez, mil esker eta saiatuko gara berotasun hori bueltatzen, ez da? Eskerrak zuei, Euskal Taldeak ere gogoratu dira naiz eta ez behar izan denean eta oroimena zentzu guztitan izan beharreko da, beraz, eskertuta, baina eskerrak berriz ere zuei eta parte hartuko duten taldeei, agurtuko ditugu Gaizka Salazar eta Aimar Arejita, Izarorekin batera egin zuten kantu zoragarri honekin, eta bagoaz 5 eta 11 direnetan gure saioaren azken txampan. Gaizka, mil esker, Aimar, zuri ere, eta ostiralera arte. Eskerrik asko, arte. Agur. Azke maite, azke bizi, bizitzan zoroa. Haze gozoa zaren, zer gitarra, Orgasi zaporie Haze ondo dagoen Zerran ganien Zugaz kantetan dobanien Gabia Gabia Isilik gaba Itzalbik ikusten dire Eluzerako txartela alkarregaz Artunde Uruenero Egizek horri Zuetani Gantxo bibi Ez dago katerik Nahi dugu lien Nahi dugu lego Azke maite Azke bizi Bizitza zor Zuetani Gantxo bibi Ez dago katerik Azke maite Azke bizi Azke bizi Azke bizi Aipatu dugu guk kontzertuaren atarian publikoa goran izatean nahiko dugula, baina onartu beharra dago kantu honek berak, aske maite kantu honek, egiten duela, umorea, gogoa eta gorpuzkera, gora ekartzea eta ostiralean, naizen kontzertu zoragarrioetan Gatiburekin, espero dugu set listean, ez digute aurreratu, baina kantu tzarrau ere izatea. Lehen
Aipatu duzu etxarri sukaldaritzarekin lotzeko zerbait? Esango zenuen, Esan dut. jatea gustatzen zaio eta esan duzu, gastronomia zalea da. Bai, hori da. Santi García, bai. Gastronomia zalea. Ba, gure gastronomia zale eta gure etxarri. aditu zoragarria gurekin dugu. Eta dagoeneko parrezka ari da. Javi Rivero, arratsaldeon ongi etorri. Atxaldeon. Bizilagun berri gaina. Bueno, inoiz esan dugu, prestakuntza lanetan ginela, Javi Riverok sukaldaritza oso emozioetatik bizi duela. Egunen batean elkartu behar ditugu Javi Rivero eta Dona Apeianiz Nieto. Ba, hemen daukagu Dona! Dena... Kamaran ere. ¡Que yo soy de sonido! Etxarri, mesedes, Hemen ez dugu arazorik nahi, mesedes. Betimetro hau argiatu daia, besoa. Argi gera dadia, 2 metrotara, baina nolabait elkartu garela denak eta hemen daudela Dona eta Javi ere gurekin. Eta, bueno, hemen da nausila, amets bat. Eta Iker, zuere laizter gurekin, Kaixo. Errezo bintzut. Bai, entzutut. Txakurraren zebikun desabezte pasatzen dan. Sorterik onena opata. Asirtxo esan du, sorterik onena opata. Asko gustatu zait, Enun inoiz entzun hori. Eta ondo, zuzena izango da, baina kurioso egitzait. Hauka nik ingo ziurtasunik, baina momentu hortan, zupadak izu zertan bide batean sartu zehala, eta ez dagoela buelta emateko tokiri. Eta buena! Laura, hau bakarrik ekar daiteke, bai ez izan bazenu zuzena zela, baina ez izan da... Opatuta daukera, beste aukera, baina nik uste opata... Opatuta aukera, bai, baina... Bai, opata ondo gongo da, orduan. Bai, arraro sonatzen du, baina opata... Opata da pixkat, Espainia Eurovisionen ordezkatu zen kantura, ez zera, ez? Ostia, ez dakit zertaz egin. Opa, Ez? Quiero hacer un corra. Bai, hori, etxajun. Hautagai izan zen. Ez nuke esangun, uste gute ez, Zein izan zan oso kutrea zan bat? Txiki, no. Txiki 4, el txiki mola mogoen. Eta artista etzan berdina? Denguzu izan, familiko. Espainiako ordezkaritza zitze egiten, zertan egin? Jo, Espainia Eurovisionen gozatzeko moruko zerbait da, tio. Ba, bueno, urte baten txikote bialiko da, jazta. Baina 40.000 ale saldu zituen opak. Bai, Bai, 40.000. Segura eskin, norbaitek onena opata egin. Eta YouTubeen 21 milioi bisita. Gero, horatuko dugu hori Iker Laurobaren abestiarekin zerikusia izan dezakela. Venga, vale. Ez dugu ezer gehiago esango. Ez dugu geratuko. Bueno, claro, hace salta daukazuena, Fíjate, zeitu. Gaina justo, Dona etorri dan egunean, gaude, osea, zentrotik... Claro, etorri zara, zentroa opata, eta ez dugu zerro paritu. Ez dugu zesken, jarraitzen dugu muturrean. Lasai, saltza... Sartu eta esan zuen, ezin dut berrize, ondartza bueltatu, eraman nazala, baino nahi dun tokia. Lasai, saltxarena lotura egiteko beste ditzen. Javi Rivero, saltzen inguruan hitz egitera dator. Euskal saltxak hauen inguruko egiak eta mitoak hortik bideratu dugu. Lotura biztan! Bai, bueno, gaurko gaia saltxak, hemen saltxan aitzegea, eta gaur Euskal Herriko saltxak. Laudia, ez da jakingo zenuketen esaten, zein dien, obeintzak gutxinez ze koloretakok. Sormarka dute? Sormarka, seioa edo... Ez daukia. Ze kolore? Gorri, gorri berde, ikurriña eta gero beltza gure etorkizuna bezala. Oida, pirata xamarra baikea eta hor txaukeu. Bueno, nik aipamen txiki ba nahiko nuke nina hauen ingurun, ze hauei esker nolabaike gorde deu, babestu deu dakaun eresarkia, hauen ingurun, bai lehatza, bakaiuk eta olako historik. Nere ustezia, erabili dikeun armak, pizzak, hamburguesak eta olako janari ezkarran kontra burrukatzeko. Zezu ez, sozia baten normalen, kuadrian aurrian haundi nahi dun
lagun arteko afari baten lagunak zeikeo normalen, kazuela bate, lehatzakin atrebituko naiz, ez? Hoi izatean nola bate, lehendabiziko aldia bezala, ez? Ostras, lehatzaikean noa, lehatza erostean noa. Hor astea benetako sukaldari. Eta horrekozioa? Hor sortzen da beste arazo bat, ze Euskal Herrian oso elkarteetan, soziedadetan sukaldatu zalea gara. Zu iristentzea, gaztetxo, hola, esperientzia handi itxura gabe, kazuelan lehatza jartzea, eta agertu zaizkizu, dozena erdi bat bazkide. Ingeniero. Eta ingeniero de la NASA. Eta kontraesankorrak dien aginduekin, etengabe. Uf, mesedez. Eta hau, barronak altzien, oikutu berriz, ikutu eretzazuin da. Ikutu eretzazuin esatizun bitarten, zapla! Tio, oida, behin, hau zeinekin izan zan, donarekin ezkerra esan eta eskuin besoa jartzen, baina hau zan, autosortu, bere buruari sortzen zion kontrako metzua. Baina horrekin guatu, nahi, etorri zait beste anekdota txiki bat. Hemen bada Tolosako gure bezeroa laguna dana, txetxe, eta lehendabizikoz, dituzieten, behien kuadria iakusteko karnavaletan nola inkazuela, saltxa berden, aurretikan prestatu eta berotzeko. Han juten ez nita, oi asko salda botako dio. Saltxa berdek normalen izatealako lehatzan fumetakin indakoa, baino, buelta bat hartu nun bat eta oi asko saldakin egin leike. Nik esan nionen, oi asko salda bota berni jola, ia eman zion bihotzeko karei. Betean prepatu zuen kazuela karnavaletan, da etorri zen taberna esatea, ez zuk esan bezalain. Lehatzan salda bota diot, eta guandikan ikuste diten bakoitzen, ez nurin zuk esan bezala, Eroia, eta hona teazan. Olako jendeari ere izen bat jarri bartzaio, behin, olako balentriatekin, bizitza guztian gogoratzen dizu noitakoa. Lauro ba? Joder. Barkatu, baina eske ja oitu naiz zure 0,1 segundu. Hor, outside harrapatu nizue. Zakit. Juan espetxatzen, hartzerretu gortzean. Vale, eutxila zei. Jo, beste hola kuriosia txiki batzuk abiez pilpila, esatea lehendabiziko aldiz barku baten lortu zala, eta imaginatu ezakezu zeba, ez? Etxarriken aidean bezala, movimentu horrekin, arrantzautako makailua jarri zuela, hau da historia romantiko. Baina, etxarri, olatu handia baino, zion kaka itxasuan, ez? Trapaia, esaten dana. Hola, kostako izaki. Nik kostakoa naiz, baina nik esan behar den, enezela ondera maten, mareatu iten ez uretan. Baina, trapaia igual egokina itxasuan, pilpila iteko, ez? Arrate? Ez. Mareatu, uretan mareatu. Iker mantxoa. Iker, kafiarko... Ez, Javi ari zan esaten eta hola indiot. Esan ez, bai Javi, ikusi dute. Iker, datorren asteazkenean gurekin izango zara hemen Tolosan? Bertati bertara eta nerresa izango da, txisteak. Hora azkarra izango dugu. Amua bota beharrik ez dugu. Beste kuriosidade bat, urrengo koloreakin, gorriakin goingon. Zerekin loditzea saltxa? Irinakin. Izan ziteken, baina ez. Irina badu. Maizenakin? Ez da. Ogiakin. Hortik handikoa, galletakin. Galleta mariakin. Txain, baina ze plater. Bizkaina, saltxa. Saltxa gorria. Bizkaina dagokio, eta galleta mariakin loditzea, loditu hoi da. Gozoarekin. Bai, eta hemen lotura oso garratza bai da, hemen txorizero piperra erabiltzea, ez oso mingotxa da, orduan, kontrapuntuoi bilatzeko gozoa erabiltzea, kasontan galleta. Eta honekin lotura inez, Mexikoa saltoin da, horre badaude kolorez berdineko saltxak, eta oso saltxero die, eta molek, ez? Mole pikanteoik, galletakin loditzei ere bai, besteak beste, orduan, lotura txikia. Eta azkenekoa... Gauza bat, matiz txiki bat. Mexikon eta saltxa pikantekin ari zaretela, kontaiguzu. Koloreen logikarekin ez fidatu inoiz. Berdea, harina eta gorria debekatua, ez. Han logikak bestelakoak dira. Orokorrean logika da, denak... Ze pasatzite ez una sensio? Ez, nik esan... Bai, hori bai, baina entxilatutan esaten duten bezala egoteari placer puntu batera aurkitzen diot. Mexikora jun eta lehenengo aldia entxilada daukasunean olak... Zerbia hola, agua pikante, zerbeza trabat, berriz, dale, sukarra auki arte. Bai, eman. Necesidade! Hasta que ikaragarrak egiten dira, niko goratzen dut, Mexikoko 200. urte hurren azan independentziarena, eta zean ginen, ez Kolombian, baina kolombiar batzuk mexikanoekin elkartu ziren ura ospatzeko. Eta kolombiarrak ekarri zuten Kolombia guztiko piperrik minena,
eta egin zuten, aulki elektrikoa deitzen zuten joku bat. Aulki batean eseriara izan jendea, eta esaten zuten, negar egin nahi du, quiere llorar, negar egin nahi du. Eta nik nire buruari zin egin nion, ez zara trampa hontan eroriko. Eta erori zinen. Erori? Mexikano batekin, zan, baina zer, zuza jartzen zinen horre erdian, Claro, es que tronu batean bezala, eta herria hor, quiero llorar, quiero llorar. Eta eta hasi zian euskalduntasunarekin emozioak ikutu nahian, eta gure orgulloa, eta Asensiok negarrekin zuen. Bueno, nik eta kristo guztik. Baina honena da, ni ondo sentiarazteko mexikar baten mezua. Hanginan ultramarino edo denetarik saltzen duten dendatxo baten atarian zerbez ateratzen zuten, musika pixka zegoen, etzan hola diskoteka, eta zer. Eta han esnea saltzen zuten, eta zerbaitek asko pikatzen duenean, honena esnea da. Hanginan esnea edan eta edan, haua asetzeko. Talako baten esan zidan, pues tranquilo, hermano, si es vasco, pues yo soy mexicano y estoy llorando igual. Nere maite duta da, hau! ¡Guau! Asensio mexicanos. Hostia, ze ona, tío. Bala, Javi, segi. Bai, da bueno, azkenekoa... Txon, barkatu, orain arte zein esan ditugu. Esan ditugu, barkatu, berdean inguru nahitu gea. Trapaiakin, esan dugu. Berdea zan oiasko eta lehatzen saltxekin. Txuria, kasuntan, horia izan litekena pilpila, barkoan hori da. Trapaian ligautakoa, guain, Bizkaina eta azkenik, izangoa seuraski, eozein pertsonai euskalduna zana galdetze baldin badio, ze plater dauneko euskaldun, esango du, bakaioa pilpilen edo txipiroiak tintan, saltxa beltza. Hau ez da egia. Tinta... Txan! Nik, hemen badukat beste anekdota bat, Javi? Ahotsa altzatu, distorsionatu jazue. Pixelatu. Behin pasatzen zaidan, ez denai bat agitaz jarri, motz kontatuko dut. Bidai batean, Europatik egin nun Budapestetik Ljubljanarako bideak kotxez, eta hor tartean Zagreb oso gertu da bidean. Zagrefen eguna pasakoet, Kroazian. Antxe geratu, eta galdetu nuen, jatetxe tipiko bat, janari tradizional Kroaziara nun ote zeon, da, esan ziaten. Ju nintzen, kamareroa kroata, euskalduna, ingelesez asko ezkinan moldatzen, baina typical Croatian food zan, bale. Yes, good, fish, Croatian typical, bale, hoxe jarriazu. Eta zeata ziten, eta txipiroiak betintan. Ara. Nun dago sukaldari euskalduna, Guatxabala, etze hone. Eta etze hone. Beste batean kontatuko izuet Tolosako barronak Japonen janditunekoak, baina beste batean. Baina txipiroiak bere tintan kroaziar plater tipikoa da. Eta hori egia da? Bai, izan lagun bat antropologia aldetikan, sukaldaritzatik antropologia aldea jodunak, are kontatu zion Rusian aurkitu diala lehendabiziko aztarna idatzik txipiroian tintan ingurun. Euskalduna baino zarragoa dianak. Oain, zegertatza guk oso gure egin deula, kultura handia sortu deula honen ingurun, eta egia da hemendikan, estatu mailan zabaldu dala tintan erabilera, guri esker, ez azkenen tinta enpresak hemen gauzatu dielako, hemen lantu dielako, eta hemendikan bai da egia, tintan erabilera saltxatan gauzatu dala, hemen sortu dalako. Baina, lehendabiziko aztarna idatzik, Errusian topatu dira, ikustezu, Inigo Zagrefen dastatu izan zitula. Beraz, kontuz, afirmazioekin, ze mundu oso zabala orduan, nik esaten horren, aitorrek etarineak utzi zen bezala, think global, eat local. Bale, orduan, pentsatu ez behala bakarrak, baina gauzatu bertan. Eta gero, beti ibiltzen garela ez Javi, hau nongoa da, eta nondik dator. Eta, pentsatu dezaket, itxasora biziden, itxaso ondoan biziden herri batek, bere gastronomian, itxasotik datorren edo arraiak berak dakarren tinta hori erabiltzea, gerta daitekela leku ezberdinetan. Bai, eta garai baten, adibidez, ezkatak, edo hegaluzeakin gertatzezan oso gauza kurioso eta berezi bat, igual Inigo Donostiarra, pasaitarra barkatu. Nera aitona hau haitzen nahi dira, entzun dezu desan duen? Etxen, segundo bat, Segundo bat, bigarren kafean gara, arratsaldeko 5 eta 28 minutu. Astiontako programarik erosoena egiten ari ginen, teknologikoki arazorik gabe, ikaragarri egin dugu. Javi, uste dut, aurrera egin aurretik, barkamen askatu barko zenio. Zela txipiro jo paritu bezu datorren. Eta hau esan da, ez da bila Donostiarrik aserretu, Iker Donostiarra da, ikaragarri maite dugu. Baina bakoitzak nahi izaten du oso bere tokikoa izan, ez? Pasaitar bakarra da, Arrate. Biok.
Ez, ni San Juan darra nahi. Bueno, hori ez dugu zabalduko, ze beste saio baterako kontatu behar nintzuena. Gertatzen zen, eguen horre, Donostiko portun bazian, karrakelak eta eskira txiki, kukurutxo edo, kono txiki hoien tankeran, garai baten egaldu zen soberakinak emate ziren. Ez? Ez durretan, peauta gatzezan aragiak, oiara batekin atatzezan, eta kukurutxoetan. Gordina? Bai, gordinik, bere hortan. Orduan, hoi da, gauza bat, itxasotik gertu bizizienak ezautu duenak, eta guri etzegun eritxi. Eta orain, modernitok egaluze sashimia deituko geniok ez da? Kiston dirutza kobratuko izue, izten luzea jatzatik. Lehen zelan, ezkatak jaten dira? Bai, egosita, prejituta, abiez Martina dauken oso plater ezagun bat, barbaina, ezkata eta guzti prejituta, eta gehatzea hola kurruskari moduko baten, eta onak, egi esan ez di, etxarragatzen. Badaude ezkata batzuk ez dindienak kontsumitu, egosita. Eta ez dute, arrai batena konkretuki dira? Ez deanak, barkatu, barbainanak. Erderaz, salmonetia, salmonete, arenak, arenak oso fine nola dien, oso bilo nola dien, egosi. Erderazko izen horrek despistatzen du, baina izokinarekin salmonete harmanik ez duela esango nuke ez, Javi, kolore naranjatu hori. Amuarrainakin eukildezake, baina barbarinakin ez, kasu notan. Amatabernan oso trebeak dira barbainarekin, Ni netzako da nere guentxe horri guiazu zaina. Produktua, nere platera, bai, kasotan, nire eman plateri guztoko nazalako, nire tokatu zait, eta aitorre elkanoko hor sortu zian, olake planetak zuzen alineatu zian, eta, ostra, nik barbainetikan disfrutatuetena, ez dut beste produktuatekin disfrutatu. Amatabernan, platerik onenetakoa, Javi Riberoren amaren platerik gustokoenetakoa, barbaina bera, eta guk hemendik gure entzulei gomendatu behar digu. Egin buelta, Amatabernatik, eta dazkatu. Egin ez duguna. Nik nintzen, atzo, baina zoden hor tela beltzak, eta esan hon. Noiz izango dira fariak dagoeneko? Ostegunean? Gaude, asteazken eta ostegun atxaldetan, eta ostiraletik igandea, eguerdi eta atxaldetan lanen aigea. Kontatuko izuet, Amataberna, ez dakinarentzat, edo ez dago ez jakin beharrik, baino gure bigarren kafearen kafetegi ontadantik edo estudio ontatik oso dago gertu. Oso. Eta asteburuan etorri nintzen, gauza batzuk garbitu eta prestatzea, eta antxe zuten, terrazatxoa montatuta, txiki, taberna txikia da, eta bigarren urte hurren azuen amak. Bai, maiatzak 31 bi urte bete genitun, eta, nola batxeko konfinamentu egoeran, baino... Zorionak, Javi, eta lantalde guztiari. Zorionak, dastatu genuen han, zimarroi, sashimi izena jarriko diogu. Bai, sashimi, bai. Sashimi! Ikaragarria. Bai, zoragarria, hori ere dastatzeko, venga. Joango gara egunen batean, Bai, mesedez. Hola, berandu baino den. Dona ere etorreko litzateke bai. Ni desetzen nago juteko. Emozioz beteriko lokala. Non dago, arrate? Beste lagun jarriko dizkigu emozioak. Hoxe. Bai, guk ere emozioak jarriko dizkigu, eta nik uste asko muturrekoak, hor erdian egotea kostako zaigu. Janariarekin ezin da erdian egon, ez? Ezin dut, ni asko emozionatzen naiz janariarekin. Aman nik uste erdian egotea zaila dela. Probatu barko dugu. Probatuko dugu. Probatu gabe ez dago jakiterik. Ondora da, lasai, joango gara. Jendeak esaten aldizu, etzaiola gustatzen plater bat, edo... Gertatu, eta are gehiago, lehendabitziko aldiz gertatu zitzaigun izan sekulako, ez dakit, kolpe arraroaz, igual izan zen urte betea hola, bezero batek esan ziula, arraia etzai gustatu. Teatu bien, como... Nola ez ez. Bai, en plan de, kiston genero ibiltzeu, egia da, generotan indarre esfortzu handia ike deula, eta guk saltxata asko jotzeula, eta pertsona horrek parriakoa edo erretako arraia espero zula, ziurraski, eta guk saltxaldea jotzeula gehiago orduan, ez kinan ondo azaldu, guk ardura beti gure gain hartze du, bezero bat izuze ez bazaio gustatu edo uste edo aukeraketa ona ez du lain, usateo bia sentitze dugu, igual ez dizeu ondo gomendatu, beste bateko bakigu, konpondu genuen, baina lehendabiziko aldiz, ezin egon arraro bat sortu zitzaigun, eta gero ulertu genuen, ze honintzigun komentario horrek, ez? Aurretik gano komunikatzen ikasteko. Kristona izan zan, Kriston ikasketa. Guk ere euki genuen, lehenengo egunean, lehenengo orduan, olako zaska bat. Eta hortikan ja... Egia da, guri, ikarren kafeko lehen saioko lehenengo minutuetan, izan genuen lehenengo mezu kritiko. Bueno, venga,
Aurrea. Eutxi, animo. Bueno, Iker Lauroba. Bai. Ze. Ba, nik esan barra dute, asteburu honetan ere, afaldu dugula ama jatetxeko afari, etxea eramateko afari ederro horietako bat. Egiten. Bai. Gainera, hitz egiten egon ginela kabierraren inguruan, eta xixak, eta bai, dana probatuko genitun. Benetan ederra zegoela. Tolosara bakarrik mugatzen da, ez? Ez. Ez. Tolosaldean, eta Tolosaldeatik kanpo galdetzeko gomendioako jarrita, baina Donosti iristegea, eta Pasaiara? Pasaiare bai. Iritsiko ginak, Iritsi gintzazke bai. Vale. Nik pentsatzen nuen, guztiz konbentzituta nengoen, Tolosara marka izango zen, horren gertu egon da, lehenago, Pasaia eskatzea, tabernatik Pasaia. Olako jetazoa eskatzeko antxora, ez? Ez, baina, bueno... Gauza bat, programa honen momenturik onena oraintxe dela. Mezu bat jaso dugu, eta Bego Siziagak dio, atxitzen partetik oso guapo zaudela. Fenomeno. Etxarri. Macho! Eta gero esan dut, Donostiarra, Pasaitarra. Ja, fitxatu zaitu, ja ezagutzen zaitu. Ojo, cuidao. Bueno, Iker Lauroba, politikantuz tartea dakar, politikantuz tartean politikari buruzko kantua ekartzen du, ez? Izena landu egin genuen pilo bat, Daukaten kantuak sortzen ditu, kasu honetan beretik, oso zuretik egin duzuna. Bai, pixkat egon nintzen aztertzen egoera berri honetan zeintzuk izan litezken kulturarientzat dauden diru laguntzak eta pixkat, nire egoera ikusita, baina batez ere hori, bai nire egoera, bai nire inguruan, ni bezala, pixkat, musika ez ogibide oso bezala dutena, baizik eta hori partekatzen dutena o erabiltzen dutena bere haien soldata duin bat lortzeko, azkenean nire abiez fabrika batean egoten egiz ez, gero kantuan kontatuko dut, baina lanaldi erdi bat egiten dut, eta beste erdia kulturatik lortzen duen gutxi gora bera, egonkortzeko soldata minimo bat. Eta horren inguruan, pizkataz nintzen begiratzen, eta guzti horren zentzugabekeriaz, nola laguntzaiek nola ematen ziren, hasiera batean zozketa bidez egin behar zuten hori ez, zozketa bidez eta hortik aurrera dirua banatzen hasi, eta bukatzen zen arte ez. Nik uste bat zeudela, beste neurri batzuk hartzea asko zer logikoagoak, hasteko zaitezkete inungo beste diru sarrerarik ez duen jende horretatik, hortik hasi, eta gero, hasita, partida ondituta, ematen zuten uste 1,30 euro zirela, eta ezakit, baude, momentu honetan gizarte bezala lehentasun handiak ditugu, tren bat edo beste dozein beste azpiegiturak bestea baino, ditugu beste lehentasun batzuk, ez? Azkenan da, gizarte bezala egoera berri honetan, jendeak bizi behar duela, eta jan behar duela, eta etxea pagatu behar duela, eta hori izan behar du dozein politikarentzat lehentasuna, eta ez beste trenak eta lako gauzak. Eta pizkatu horren inguruan. Hau da, mezua, eta honako hau, kantua. Zorionez lan erdia, daukat fabrika batean, horrekin irabazten dut, 600 euro hilean, jaurlaritzak saldu dio, benta berri putre funts bati, 800 euro ordaintzen ditut hilero kezkati. Orain ez dut kontzerturik, apenas saltzen dut diskorik, falda gurea baino lan, prekario agori, baina pozik nago, bizi naiteke badakit nola, agian irabaz dezake, kulturaren tombola. Guazen denok! Tom tom tombola, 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 tom tom tombola. Baldintzak ez ditut betetzen, zebanak eta ustela, ez unik dastatuko, diru laguntzen pastela. Guk ere bat ditugu, fakturak ordaintzeko, ezin dugu erabili,
airea elikatzeko. Ez dugu behar atxetik, beti kapitalaren atzetik, eta gu bitartean, botako gaituzte txetik, laguntza eman behar duenari, beharrez entrena bihurtu janari. Laster ez dut izango zer jan, Bilbora iritsiko naiz 40 minutuan. Laster ez dut izango zer jan, Gasteizera iritsiko naiz 40 minutuan. Laster ez dut izango zer jan, Bilbora iritsiko naiz 40 minutuan. Laster ez dut izango zer jan, Gasteizera iritsiko naiz 40 minutuan. Behar genuen orain, Tombola. Hor ikusi dugu, gehi esplotatu bat gehiago zela. nahi genula. Tombola. Bai, tombola. Horrelako estribillo bati 8 buelta martzizkio. Bai. Ez que, gauza da, hainbeste gauza esan nahi ditu dela, estrofak behar ditu dela. Eta orduan, ja irizitzen momentu baten, 2 minutu eta erdi pasatze ditu nean, astu nearetzet izan nahi. Eta igual, ez dakit. Baina, adibidez... Lasai, konpontu egin burgu hau, Uraren tombola. Tombola, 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 tombola. Eskatzen dit errepikatzea. Bai, bukle bat 3 minututako eskatzen dio. Gauzat, urrengo astean, ja... Izena jarri diozu? Tombola, tombola. Bai. Tombola, edo saretak esaten dut. Bai, tombola edo tombola, bai. Tombola. Bai, pizkat, inoz aurpegia gelditzen zaigu. Benetan! Ez? Benetan? Karo, ez que hor zentu horrek du. Tombola? Karo. Igual, ez, baina ez da ere. Tontoen. Ja, karo. Orain harrapatu, Osa, bai, tontotzat ezkaitu zuar. Ai, ba, urrengo astean, bertan izango naizela, han jaingo ditugu estribillo luzeak eta badut gaina urrengo asterako ez pentsatuta besti zatitxo bat. Gaina hemen pixkat izango da ezik iten dizu estribillo eta... Arkano bezala izango da? Bai. Momentuan montatuko ditugu abestia. Bota... Iker, urrengo asterako pianoa finatu okiko du. Zuk prestatu arrate xesto bat hitzekin, edo kontzeptuekin, eta ikatzen bazen enean, tak! Maite dut. Hori da, rimak, eta horrela. Nola zen lehen asensiori esan diozuna opatu? Nola zen? Opata. Balizu, ez? Opata. Zuk esan dezu ere atxetik. Bai, hori da. Pixkat opata, ez? Bai, karo. Atxeterik, berez da? Karo, atxetetik. Bai, eske, karo, izango zen... Bai, zoia. Ez dugu behar... Karo, atxeterik, berez. Atxeterik izango zen, baina, karo, orduan ezaka graziarik, herri maiteko. Atxetik. Kapitalaren atxetik. Nazan, utzizkia. Ezan utzizkia? Uzkizkia zan. Bueno, ba, beharko dugu astelenean aritu ginen maitenarekin. Eta esan zigun, hori atzizkia da, ez? Atzizkia. Eta esan genuen, bai, atzizkia da. Eta etxarriri otu zitzaion, atzizkia izan daitekela uzkizkia. Claro, uzkizkia, atzekoa. Atzeko izkia, uzkia. Laurobari graziarik egin ez badi hor. Bai, ondo, no. Laurobar. Eta, bai, larun batean mendira junintzan, esango izuen nola izan zan, ze hauei bialinien bai asensio eta bai arratari bialinien WhatsAppa, eta, kaso omiso, esango manu bezala, katillu. Bueno, gauza da, esan nola, okurritu zait, zakillarekin pentsatzen duen pertsonarentzako
Adjetiboa edo zer da hori. Edo... Bai. Gizakila! Izena. Izen ondo. Gizakila! Gizakila! Hola, Ona. Buruakin beharrian, alkatartiakin pentsatzen dula, Hemen ingurun, Hoixe esan izuenik, nik inguruan, nik ez da guztidora hori, baino Javi segurazki bai. Jo, etorri eta sozioa astiazuko dala. Gizakila, eta hau da, gizakila. Ja, hori da katalanan elea. Ez ez, jakin gabe ere, bi ele eta beste soinua, oso ondo desberdintzen omen ditugu. Espainiar hartuta gaudenok, hori egin gai behar genuke berez. Nola? Ez, uste dut euskal doaia dela, ez? Oioa eta nik oso gaizki egiten ditut. Oioa. Espainiarrek ez dute egiten. Hori ez dute egiten, bai. Espainiarrek elea dute batetik, eta... Baina ez dute erabiltzen, ez dute bereizten. Gero bereizten da hemen. Baina guk ere ez normalean, baina bai... Depende zerritan, azpeitin gehiago egiten da ez. Espainiarrek ondo egiten dute, Ondo egiten duten Espainiarrek, gazteraz ondo egiten duten Espainiarrek, ondo egiten dute. Bereizten, neramak eta justo, osea... Baina Aupabego. Auskeran esango nuke ez. Ez da esan esenik, ber, ikerreko zondo ditu bien. Ez, auskeran esango nuke jendeak ez dula idazterakoan bai, baina gero auskeran, osea, baia edo baila, jendeak ez du baila esaten, esi bat esateko baila. He saltado la baila. Baia. Baina, bielerekin, bai. Guzti hori egin behar da, mingainan ez gintzerik egin gabe. Bai, eta euskaraz ez normalen ez dugu egiten, ez? Nik ulertu daukat oso euskaltzale eta ondo egiten dutenek guk berez oioa esateko bi ele erabili beharko genituzkela eta ondo egiten dugula. IL-erekin idazten denean, Bai, baino nik ez dut oso. Baina egiten da. Oli askoa. Ez dula egiten, baina. Hemen noain esaten esaten ikiten dut, ez duten inor. Entzuleak hemendik aurrera fijada daitezela. Hori da. Entzule batek esan digu, aizue. Saiatuko gera. Kantu bat jarri eta hartu arnaz pixka bat, eso, bale. Eta Dona Pellaniz esan dut, Dona, okeratu kantu bat esan dit, bale. Hauxe. Dona Pellaniz. El pollo en la valla. Apellaniz. Hoixe ba, Bishop Briggsen River kantua eta segituan garazuekin, oraindik ere badugula tartetxe bat agurtu aurretik. How do we fall in love? Harder than a bullet could hit ya. How do we fall apart? Faster than a hairpin trigger. Don't you say, don't you say, don't say, don't you say. One breath, it'll just break. So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands pulling, make me a sinner. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Choke this love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river. Like a river, shut your mouth and run me like a river. Tales of an endless night, wasted Ina hor mandakazuna. Ama, txakurra koko, izen hau. Koko. Automatikoa da, mokorroa zabaltzen duzunean, ies egiten du. Eta arietzarenean, zure gana etortzen da. A ber, isildu egingo gara. So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Txaloekin erakartzen dut. Koko. Iker Lauroa etxean da, amaren etxean da, eta koko egin dio, txakurrari.
Bueno, Iker, datorren asterako idearik baduzu buruan, zein izango den gaia edo zerbait aurrera... Bai, Donald Trump. Ostras. Bai. Nik gaur espero nitun, gure olako zabatzuk, pentsatu, esan dugunean tintan, croata, Ikerren loturak, Ikerren izkokuak. Ja, gaur... Gauza atzerapenak nintzuten zaituzte dela, eta zerbait esan egiten erako... Aitzakia. Clintonen favoritoa zen, tintan, ez? Bill Clinton. Clinton, dragoibolako... Ez, Clinton. Dragoibola? Clinton zaten timbrea teman zula, ez? Lainoak nola izan azun, Clinton, ez? Son Gokuren lainoak nola izan azuen? Eta justen bizitza uzi Son Goku ikusetera eta lainoan izenik genekin. Laino hori ja. Lainoa. Iker Izabai! Vale. Bueno, entzulentzako denbora asko zago, baina norbaitek esan diezagula, mesedez, dragoibolako Son Gokuren lainoak nola izena zuen. Minutu bat. Nigen ikusten. Zen ikusten, Gazteagoa zarela pibal Iker, baina... Ali batekoek hori bizi izan du genuen. Quinton. Oi ba? Quinton? Quinton. Quinton? Oiz esan dizuet? Bai, hori esan du. Gauzat, proposamen. Quinton afaria egiten danean, berakin egiten da. No. Edo, da Quinton Pilmare jontzaitezke, Iker. Uste baseola leku bat, el Quinto Pin izenekoa, ez? Bai. Garrigi plazan. Hori da. Denetari daukagu. Bueno, Javi Rivero, hace saltxa, guai saltxa, Haunen hausia, kolorik ez dauke, baina. Kolorea gu badaukagu, batzuk gehiago, ez? Dona apeian izek, kolore, hola, landua ekarri du horpegian esan ere. Uda kolorea. Uda kolorea, bai. Azalekoa. Osatzen, azalekoa azari gara. Bai, klaro. Bueno, Dona, zuri idea. Etorriko zara, gure saltxa gustatu zaizu. Asko gustatu. Etxarri, Proposatu behar nuen azkar, astero, egin behar dugula porra edo, ea zenbat aldiz elkarbanatuko den Iker Laurobaren abestia. Edo Iker Laurobaren bideoa. Dexenteetan banatzen da, Dexente zabaltzen da. Bai. Bai. Batek batez ere izan zuen larrakasta. Bueno, bai. Batek batez ere. Batek asko, bai. Desfasea izan zen. Txone, hemen nahi naiz eskroleatzen. Aste hontakoak nik uste izango dula, Bai. Eta gero hori entzun dezatela bitu zenbat zabaltzen den, eta hala ere, jardun erdiz edo aritzen zara fabrika batean, eta gero beste 11.000 talde eta proiektutan, eta bar, hori zure soldatako eskuratzeko, Iker, entzun dezatela. Hemendik aurrera datorrena zure kulpa. Gogo utzi gaituzu estribillo motorrekin, eta guk tombola behar dugu. Amatxo maitia. Ai, ama. Y todos en la tómbola. ¡Tómbola! Txarri zerbait apetu esateko. Gauza asko, baino, jartzizkiazu olako gauzak, eta uste nauzu guztiz lekuz kanpo. Marisol dau. Marisol nahi zirratia. Marisol! Baino, ia etorri da gure idazkaria, Ia. Remastered gainea, Osea, remasterizatuta dago edo zeinek esango luke. Peio... Hauai dela udako. Ez, Peio utzi pakian. Diarro, ez... Iruditu zaigu, baina. Ostiralean izango dugu Peio gorekin. Zeiker zer? Ez bere izena bai dela udako izena. Marisol. Bueno, betokerra, esaten dute. Betokerra?
en la tómbola del mundo yo he tenido. Bueno, horrelaxe, friki eta goxo. Agurtuko ditugu gure entzuleak, bihar osteguna eta gai pila presozkagunak eta ostiralean gehiago. Ostiralean naiz kontzertua gaueko 10etan, 9:30 naiz irratian, bigarren kafeko lantaldetik egingo dugun saio berezi hori. Asko oraindik aste hau bukatzeko, baino erdi-erdian garela, asteazkenaia gaindituta, bigarren txampan murgilduta. Tombola honekin bagoazela. Bai. Eskerrik asko. Guztioi, entzule guztioi, ikusle guztioi, kolaboratzaile guztioi. Atxutxe eta Amari. Denoi, hori da. Forza. Muxo handi bat. Muxo bat denoi! Jo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.